beti esaten dut desgaitasuna daukadala. Desgaitasuna daukat, izan ere, zuek oinez joaten zarete, eta nik ez, eta hori ezin dut oinez joan, orduan desgaitasuna daukat. Igual, askoan hitzei ematen diogu garantzia, gero ez ditugu lekuak egokitzen aurkiakin joateko, horan da, como, nebazu deitu jazu puto minusvalido, baina zure tabanako eskaloiak kendu. Kontuan hartzen dugu, nola esaten ditugun gauzak, baina gero, bizimoduan, ez dugu hainbeste garrantzirik ematen inklusioaren alde edo zein oztopoak aurkitzen ditugun egunero. Eta orduan zergatik erabilko dugu aniztasun funtzionala eta gero eskaloiak aurkitzea taberna batean edo hori da postureo, ezta? Nera bezaroa pizkat zaila da, guztiontzat. Eta nire kasuan zailagoa zen. Nik ezin nintzen joan diskoteka batera, irakurtzen nuen. Eta listo. Zuk ezin baduzu gauza bat egin, beste bat egingo duzu. Ezin nuen futbolea jolaztu, ezin nuen zuez eta igo, baina irudimena erabiltzen lagundu zidaten. Igual nire izebak esaten zuen, zuk pentsatu ipuin bat, historio bat edola, dago ingo dugu bideoan grabatu laburmetai bat edo. Berez, enaiz hain ez gaitua sentitzen, besteen begietan ikusten dezunean beldur hori edo dago, polakoa naiz. Hori eragiten den nik ez nahiago izan.